Normalean kontsumitzen ditugun medikamentuak eta alkoholak gure proiekturako erabili ditugu. Ze eragin izango lukete alkohola eta medikamentuen erabilera landareetan? Landareak eta medikamentu eta alkoholak gehitu ditugu, gure proiektuaren helburua landareetan izango duen eragina ikustea delako. Horretarako kultibo hidroponiko bat eraiki dugu kutxa, poliespana eta jogurta poteak erabilita. Jogurta poteak zulatuz gero, landaren sustraiak hortik aterako dira disoluzioarekin kontaktuan egoteko. Eta poliespanaz baliatuz, kutxan jogurta poteak jarriko ditugu. Disoluzio nutritiboari dagokionez, magnesio sulfato, MAP, potasio nitrato, kaltzio nitrato eta mikronutrienteaz osatuta dago. Kultiboa beti oxigenatuta mantentzeko bombak erabiltzen genituen. Eta aste bat pasata, disoluzio gehiago gehitzen genion kultiboari. Gure proiektuan hurrengo parametroak neurtu ditu. Hasteko letxugen hostoen klorofila maila neurtu dugu. Ondoren landaren luzera aztertu dugu, eta azkenik biziraupena ere neurtu egin dugu. Klorofila mailaren grafiko honetan ikus dezakegu nola soilik kontrolak eta ibuprofenoak mantendu duten klorofila maila altua, eta ardoak neurri txikiago batean. Hau letxuga bakoitzaren klorofila mailaren grafiko bat da. Grafiko honetan landaren luzera azaltzen da. Ikus dezakegu nola guztiek gutxi gorabehera mantendu duten luzera, eta luzera soilik handitu eginda aspirina tratamenduan. Azkenik biziraupenaren grafiko bat daukagu. Bozkan, garagardoan eta parazetamolan landareak orokorrean hil egin dira, eta gainerako tratamenduetan bizirik mantendu dira. Orain ateratako ondorioak azalduko ditugu. Biziraupenari erreparatuta argi dago kalte gehien eragin duten tratamenduak garagardoa, bozka eta parazetamola direla. Gainerako landareak orokorrean bizirik jarraitu dute. Klorofila mailan beherakada handia egon da orokorrean. Bozka eta aspirina tratamenduetan beherakada nabaria izan da. Ibuprofenoan aldiz, klorofila maila mantendu egin da, eta ardoan pixka bat jaitsi egin da. Azkenik luzera izan da aldaketa gutxien izandako parametroa. Aspirinan soilik handitu dira landareak, eta beherakada handiena izan duten tratamenduak ardoa, ibuprofenoa eta garagardoa izan dira.